Kaixo, gaur esplikatuko dizuet nun aurkitu dezakezuten argudiaketa kurrikularra taula betetzeko informazioa zuen arazo egoeraren arabera. Ezigunean, sartu bazarete, zuen pasahitz eta zuen erabiltzaile eta pasahitzarekin, eta ondoren daukagu hemen menu aukera. Bai? Menu aukera, hau zanpatzen badezute, agertzen da hemen inicio área personal, mi día a día, información y novedades. Orduan, zanpatzen dezute mi día a día, eta hemen, 6 aukera hauen artean, hartuko dugu kurrikulum jartzen duen aukera. Kurrikuluna aukera zanpatzen dugunean, dauzkagu hemen maila desberdinak. Adibidez, aukeratuko den nire kasuan, edukazion sekundaria ditzen dena, bai? Hemen dituzu dokumentu batzuk, bai? Orduan, guri interesatzen zaizkigunak argudiaketa kurrikularrat taula horretan izango dira perfil de salida, edukazion basika jartzen duena hemen, eta gero, hemen, zuek aukeratu dezuten arazo egoeraren arabera, aukeratu arazo egoera horrekin zerikusia duen irakasgaia. Adibidez, imaginatu, egin degula geografiako arazo egoera bat. Orduan, hartuko nuke hemen, DBH, geografia e historia, bai? Orduan, hemen ematen badiot, hemen agertuko da geografia eta historia buruzko zirriborroa, bai? Eta hemen dauzkazute hasieran jartzen duena kompetenzias espezíficas, bai? Orduan, zuen arazo egoerako hemendik aukeratu behar dituzue ze kompetentzi espezifiko betetzen diren, zuek pentsatzen duzutenak, bai? Gogoratu, kompetentzi espezifikoa dira zer, nola eta zertarako galderei erantzuten dienak, bai? Orduan, kasu honetan geografiak ditu ikusten dituzune, 3, 4, 5, eta horrekin batera beraien deskriptore operatiboekin batean, bai? Horren mendok 6, 7, pues daude 9, Horren 9 hauetatik, zuek aukeratu behar dituzue batzuk, zuei interesatzen zaizkizuenak. Ikusten dezutenak betetzen direla zuen arazo egoeran. Eta ikusten dezute gazteleraz dagoela, bakarrik egin marko zenukete informazio hau euskaratu, bai? Euskaratzen dezute, eta adibidez taula lagungarri batean, edo dokumentu batean, eta egiten dezutena da, edo idatzi zuzenean argudiaketa kurrikularra taularretan. Orduan, hauek pasatzen dituzue argudiaketa kurrikularraren 3. zutabera, uste dela kompetentzia espezifikoa jartzen duen zutabea, bai? Nik aukeratzen bai 2. Orduan, bakarrik egin behar duguna da, 2. hau, kopiatu argudiaketa kurrikularra taula horretan, 3. zutabe horretan, eta 2. zutabean zuzenean jarriko ditugu, 2. honi dagozkion ikustezuet deskriptoreak. Hemen jartzen du, esta kompetentzia espezifika se conecta con los siguientes descriptores del perfil de salida. Orduan, argudiaketa kurrikularraren tablarren 2. zutabean jarriko genuke euskeraz, bai? CPS AA2, CC bat, CC2, CC3, CC lau, CC, CE bat, bai? Eta euskeratu baritu, klaro. Eta orduan, lehenengo zutabean, argudiaketa kurrikularen lehenengo zutabean, jarriko genuke, 2. kompetentzia espezifiko hauetan, agertzen diren deskriptoreak, baina zenbaki hauek gabe, bai? Jarriko genuke euskeraz CPSAA, CC eta CE, bai?
Eta horrela, egiten dugu, guk arazo egoera horretarako aukeratu dugun kompetentzi espezifiko bakoitzerako. Eta gero dauzkagu ebaluazio irizpideak, bai? Orduan, hemen egiten duguna da, segun arazo egoera zein mailetan aukeratu dugun, adibidez, arazo gara baldin bada, hirugarren eta laugarren mailarako, hirugarren mailarako, hartuko genuke, hemen, kompetentzi espezifiko hauek segun zein, kompetentzi espezifiko ebaluazio irizpideak segun zein kompetentzi espezifiko egin dugun, hartu dugun, adibidez hartu badugu bigarren kompetentzi espezifikoa esan duguna lehen, orduan, hemen etorriko ginateke, eta argudiaketa kurrikularra taulan, ebaluazio irizpideak agertzen den zutabean, kopiatuko genuken, 2 eta 2, bai? Ebaluazio irizpide hauek. Eta euskaratuko genituzke, eta argudiaketa kurrikularra taula horretan idatzi, bai? Eta horrekin, kompetentzi espezifiko bakoitzerako, bai? Argudiaketa kurrikularraren taula horretan. Eta gero daukagu oinarrizko jakintzak. Orduan, egin beharko eguneko, hemen bilatu 3. eta 4. mailako oinarrizko jakintzak geografiarako, eta hemen dituzue zerrendatuta bloken arabera, retos del mundo actual, social y territorios, ikusten dezute, pixka bat. Orduan, hemendik egin beharko zenukete, zuek ikusi aukeratu duzuten kompetentzi espezifiko horretarako, ze oinarrizko jakintzak betetzen dira, hemen, edo ze eduki uste duzute betetzen dela, bai? Kompetentzi espezifiko horretarako, bai? Izan daitezke bat baino gehiago, hemendik aukeratuko zenukete A bloketik, uste dituzuenak, eta B bloketik ere bai. Eta itzultzen dezute, eta argudiaketa kurrikularraren zutabean jarri, oinarrizko jakintzak zutabean. Bai? Izango litzateke modua betetzeko. Eta bukatzeko hemen daukazute perfil de salida educación básica. Orduan hemen pixka bat esplikatzen den zer den irtera profila ikaslearena, eta hemen ikuste dituzue 8 funtsezko kompetentziak. Hemen esplikatzen dizute pixka bat, bakoitza, funtsezko kompetentzi bakoitzari dagozkion deskriptoreak, gazteleraz daude, baina, jakin nahi bazute zeri buruz diren zuek adierazitako deskriptore operatiboiek, hemen esplikatzen dizuete, bai? Kompetentzia plurilingüe, kompetentzia de comunicación lingüística, sortziak dituzu hemen, esplikatuta STEM, kompetentzia digital, eta bere deskriptore operatiboak, eta hemen dauzkazute 2 taula, bat eskerrean, bestean eskubian, segun zen hezkuntza maila erabaki zuten hartzea, hemen daukazute informazioa deskriptore operatibo guzti buruz, bai? Da pixka bat esplikatzea, nola bete behar dezuten ere argudiaketa kurrikularra taula hori zuen arazo egoeraren txostenean.